Osasun departamentuak aurkeztutako osasun legearen aurreproiektuak ez dauka beharrezkoa den adostasuna eta parte hartzea. Izan ere, gobernuak berak zuzenean aurkeztutako aurreproiektu bat da eta esan bezala ez du aintzat hartzen sindikatuen aldetik, ez alderdi politikoen aldetik ere dauden ekarpenak. Beraz, ez da tresna eraginkor bat izango osasun bideak egun dituen arazoei aurre egiteko. Esalatu behar dugu atxo osasun zuzendari orokorra den Antonio Lopezek aitortu zuen labetik egiten dugun irakurketa hau. Elementu guzti hauek onartzen ditu, baina berak esaten du guk esaten ditugun ondorioak ez direla emango. Baina aldiz, besterik ez da ikusi behar Osakidetzaren egoera zein den. Eta berak onartu zuen atxo Osakidetzaren eredua ezarriko dutela Nafarroan. Hau da, lehendakariak onartzen duenean Osakidetzan arazoak daudela, akatsak egin direla, eta ondorioz bestelako diagnostiko eta neurriak hartu behar direnean, Nafarroako osasun agintariek esaten digute Osakidetzaren eredua ezarriko dela. Beraz hori da inzuzen ere egiten diogun kritika gobernuari, eta guretzat zentsugabekeri galanta da gobernuaren aldetik proposatzea Osakidetzaren eredua ezartzea Nafarroan bestelako eredu bat behar dugunean. Hortaz, ikusten dugu badagoela askota salatu dugun sakoneko estrategia bat osasungintza publikoa ahultzeko, gainera helburu batekin egiten da, eta da gizarteak ontzat ematea privatizaziorako urratsak lehen arreta hori ahalik eta lasterren jasotzeko, eta gu labetik argi dugu aurrean egongo garela benetan Nafarroak behar duen osasun legea izateko. Eta hemendikan ere mezu zuzen bat osasun zuzendari orokorrari, beradierazpenetan jarraitzen baldin badu, konfirmatzen baldin badu sindikatuetatik egiten ditugun kritika horiek, gatazka sortuko da osasun bidean, eta pasaden urtean ikusi genuen moduan berriro ere mobilizazio sindikal eta sozialak egongo dira osasun bidearen defentsan, osasun bidea zaintzeko eta osasun bidea indartzeko. Legearen aurreproiektua gobernu irekian jarrita dago, honek aukerak ematen ditu zuzenketak planteatzeko, eta labetik zuzenketa horiek egingo ditugu. Horien artean bat jasoko da osasunbideko izara juridikoa ez aldatzeko. Eta bestelakoak ere egingo ditugu lan osasunarekin lotuta, eta bar. Beraz, ikusten duguna da aukera duela gobernua benetan legearen norabidea aldatzeko. Horretan zentratuko gara, interlokuzio horretan, zuzenketa horietan eta ere mobilizazioetan. Ikusten baldin bada, eta horretarako abendua dugu helmuga, ikusten baldin badugu ez daudela aldaketarik egonen, ba, berriro ere esan bezala dinamika sindikala piztuko da, eta gizartearekin batera osasunbidea defendatuko dugu.